Askoiti, Zoraduze eta Deriotik pasatu eta gero, aurtengoan, urriaren 7arekin, Lasarte horian ospatuko dugu topa eguna Euskal Jaiarekin batera. Topa eguna da, topagunea osatzen dugun euskaltzaleen elkarteotako kideon ospakizun eguna. Urte osoa ematen dugu lanean, bakoitza dagokion horretan, eta topa eguna hartzen dugu aitzaki moduan, elkarrekin ondo pasatzeko eta giro jatorrean urtean zehar egiten dugun lan hori apur bat jaiaren bitartez adierazteko. Aurten aukeratu dugu Lasarte, eskenatoki moduan, topa egunerako, eta horrek badauka arrazoi pare bat. Eta lehenik eta behin, aitortu egin behar dugu, topagunearen mugimenduaren barruan, Txapun Euskara Elkarteak badaukala nahikoa erreferentzialtasun, eta elkartea aitzindarietariko bat da, eta ikusten genuen, Lasarten egiteak zeukala interesa alde horretatik, elkarlana aurkiko gendualako gertu-gertutik anfitrioi ezin hobeago batekin lujuskoa, esaten da. Hori alde batetik, baina horrez gain ikusten da bebai, edo somatzen da hor kanpuan bebai, Lasartetik kanpo, Lasartek badaukala herrigintzari dagokionan alako bizitasun berezi bat, edo herrigintzak badaukala alako mugimendu bat, bai? Horrek egiten zozkun, are erakargarriagoa urtengoan hona ekartzea topa eguna, ez da, bi motibo horiek. Hasieratik Txapunekin kontrastatu ideia, eta begionez hartu zan, are gehiago topaguneak esan dugun moduan, egun horretan jaia nahi du, kideon jaia, baina edukiz betetzea ben nahi dugu, eta baita ere egun hori erabili euskalduntasuna aldarrikatzeko. Orduan, motibo bikoitza Euskal Jaiarekin topo egiteko eta topa eguna Euskal Jaiarekin bat egiteko. Hau horrela, lortu dugu egitarau oso erakargarria, nik uste dut edo norra asetzeko modukoa, baina hori gero nahiara kontauko esku. Baina bai nahi izan dugu baita ere edukiz betetzea, ez da? Euskarak 195 egun ditu eta guzti horietan lanean jarduten dugu. Eta egun horretan ere bai eduki tartetxo bat emango diogu. Egitarauaren barruan, datorren astean, motorrak berotzen hasteko, asteazkenean, urriak 14an, hemen, toki honetan, mirentzuenean edukiko dugu mahai inguru bat. Eta mahai inguru horretan edukiko dugu, eztabaidarako proposatuko dugu dokumentu bat, berrikusi berrikasi, euskaltzaleen topaguneak argitaratu berri duen dokumentu bat. Horretan egiten duguna da euskalgintzaren azkenengo 50 urteetako alako gogoeta bat egin dugunaren gainean, ez atzera begira gelditzeko baizik eta aurrera begira zein erronka ditugun mugimendu moduan eztabaidatzeko eta jorratzeko. Hori izango da motorrak berotzeko esan bezala, eta mahai inguru horretara gonbidatu ditugu Gipuzkoa mailako euskalgintzako eragile zenbait, edo garrantzitsuenak, edo horrez gain, gero egunean bertan, topa egunaren eta Euskal Jaiaren egitarauaren barruan, lehenengo orduan eta etxe honetan baita ere, edukiko dugu trukegunea, eta hori izango da momentu bat, non euskaltzaleen topagunetik hainbat euskara elkarte hurbilduko diren Lasarte arroi kontatzeko, beraien elkartetan egiten dituzten hainbat proiektu horiek agian hemen ere bai interesgarri suerta daitezkeelako. Apur bat horrela egin dugu uztartzea topa egunearen helburuak eta topagunearenak eta baita ere Lasarte arronak. Hasieratik ikusten gendualako topa egunak eduki behar zuela baita ere helburu argi bat, Lasarte arroi erakutsi zer dan topagunearen mugimendua, euskaltzaleen topagunea, baina baita ere, kanpotik gatozenak topaguneko kideak ezagutzea zer dan Lasarteko herrigintza mugimendua. Eta topaguneari dagokionean, bakarrik gelditzen zaigu eskerrak ematea, zein ondo hartu gaitxu zuen hasieratik bai Txapunetik, baina baita ere gainontzeko Euskal Jaiko eragile guztiak eta ze erosoa izaten ari da zeuekin lan egitea.
lehenik eta behin nik Sonia bezala eskerrak ematen hasiko naiz. Eskerrak eman egitaragua aurrera eramaten lagundu duten edo albideratu duten bai eragile, parte hartzaile, babesle eta laguntzaile guztiei. Azken urteetako esperientzia positiboa ikusita aurten ere, Gutiakun Kultura Elkarteak, udalak eta herriko eragile ezberdinak elkarlanean Euskal Jaiaren prestaketari ekin diogu. Bai Euskal Jai egunean bertan urriaren 17an eta baita aldez aurretik ere zenbait ekintza izango dira. Girotzeko moduan antolatu, egitaragoan barruan antolatu diren ekintzak, honakoak izango lirateke, urriaren 7an, Kulturretxean, arratsaldeko 7tan, Jakoba Rekondoren liburuaren aurkezpena izango genuke, bizi baratzean, garaian garaikoa eta garaiz, baratzearen munduan pixkat murgiltzea albiratuko digu eta landaren inguruko ezagutza jasotzea. Urriaren bihar bertan izango alarik, Urriaren 12an, Aben Garagardotegian, arratsaldeko 7etan, Coca-Cola eta Barea antzerkia, Ramon Agirre eta Ignacio Tolosa protagonistak direlarik, ez doka mairuren ondarearen errepasoa egingo digute, musika eta umorea oinarritzat hartuta. Bertan ekintza honen antolatzaileak Xumela, Kukuka, Topagune eta Jakunbera. Eta sarrera jakin ja salgai daudela, 5 eurotan, Jalgi eta Aben tabernetan. Gero Soniak aipatu bezala, urriaren 14an ere berrikusi berrikasi mailingurua edukiko genuke, baina hori berak aipatu dunez ez bertan sakonduko. Eta pixkat egunean urriaren 17ko egitarauan zentratuta, goizean goizetik, diana batekin alaituko dituzte kaleak gure musikariek. Trukegunearen paraleloki, goizeko 11etan, Zumaburutik erdigunera abiatuko den kantu dantza jira txikia izango dugu. Behin kantu dantza jira Okendo plazara iritsita, ongi etorri ekitaldiari emango diogu hasiera. Bai jai giroan, kantua eta dantzaz gozatzeko aukera izateaz gain, Joseba Ostolaza eta Jokin Eizmendi jasotzaileen erakustaldi bat izango da, eta Okerra Herria berriro ere plazara aterako dute. Eta ekitaldi honi amaiera emateko topa kolektibo bat ospatuko dugu. Eta pixkat dantza eta kantuarekin goze pixkat eginda dagoeneko, ordu biterritan Okendo plazan bazkari herrikoia izango da, herriko sukaldariek prestaturiko menu batekin. Tiketak gaurtik salgai daude bai Jalgin eta bai Jakuneko bulegoan ere, 8 eurotan. Behin bazkaldu eta indar berrituta, haur eta gaztetxoen tartea izango da, jolas ezberdinak izango dituzte. Eta hauei amaiera emandakoan, topa egunaren ekitaldi nagusia ospatuko dugu, 4:00, bertan topa eguneak hartuko du hitza, topa egunearen zergatia azaltzeaz gain, hurrengo urtetan antolatzaile izango den Atarrabiko Kultura Elkarteari Jakunek aurtengo antolatzailea denak testigua pasako dio. Pixkat egitaragoarekin aurrera, han pirataren ikuskizuna izango da, arratsaldeko 5etan. Eta jai giroa ez gelditzeko, oraintxe Indeu Txarangarekin kaleak alaituz, Eztengiro Erromerari emango diogu hasiera. Pixkat amaitzeko, esan, bukaeran herriko tabernetan pintxopotea egiteko aukera izango dela. Guzti hau ekintza nagusiak kontuan izan da, eguraldi ona egiten badu Okendo plazan izango dira, eta bestela eguraldia txarra egin ezkero Leibarrengo frontoia. Eta pixkat nire aldetik bukatzeko, herritar guztiei gonbidatu jantzi tradizionalak plazera ateratzea eta gure egitarau hontan parte hartzea. Euskal Jaiaren aurreko ekitalditan bezala, aurtengoan ere antolatzeko Lasarte Horieko udalak bidela egun izango du Jakunek. Topa egunari dagokionez, ore bat da Lasarte Horieko udalarentzat ospakizun egun hau herrian bertan ekartzea, ez? Eta udala lankide izango du topaguneak ere. Eta lankidetza hau diru babesean eta azpiegituran laguntzetan izango da aurten gure herrian egingo dian bi ekintza hauetan, Euskal Jaia eta